Apirilaren 20tik aurrera, baserritarrek euren produktuak saltzen jarraitu ahal izango dute Gernika Lumoko merkatu plazan. Hala ere, Gernika Lumoko udalak neurri zorrotzak jarri ditu martxan. Udaltzaingoak eta udaleko brigadak plazarako sarbidea kontrolatuko dute. Aforoa mugatuz, jendetzarik izan ez dadin eta pertsonen arteko segurtasun distantzia bermatu ahal izateko. Gogoratu gainera, San Roque kaletik sarbide bakarra egongo dela, aforoaren kontrola errazteko gainontzeko sarrera eta irterak itxita mantenduko dira. Azokaren ordutegi berria, astelehen honetatik aurrera, 9:00-etatik ordu batak arte da. Baserritar eta saltzaiek honako segurtasun neurri hauek hartu beharko dituzte kontuta. Gernika Lumoko udalak esleitutako lanpostua dutenek bakarrik joan ahal izango dute. Gernika Lumoko udalak esleitutako salmenta postua dutenek bakarrik joan ahal izango dute. Busturialdeko edo mugakide diren eskualdetako baserritarrek bakarrik joan ahal izango dute. Saltzaile bakarra postu bakoitzeko. Ezin izango dira bertaratu 65 urtetik gorako saltzaileak arrisku taldeetan sartutako pertsonak izanik. Nahitaezkoa izango da eskularruak eta maskarak erabiltzea. Baserritarren artean gutxienez 4 metroko segurtasun tartea mantenduko da. Baserritarren eta erosleen artean gutxienez 2 metroko segurtasun tartea mantenduko da. Horretarako lurrean jarriko den zinta baten bidez seinalatuko da. Erosketa baten eta bestearen artean eskuak desinfektatu egin beharko dira. Produktuak baserritarrek bakarrik ikutu ahal izango dituzte eta ezin izango dira erosleen aurrean egon. Horretarako udalak mahaien antolaketa aldatu egin du. Postu bakoitzak 2 mahai izango ditu. Produktuak atzeko mahaian egongo dira, baserritarren eskura baino ez, eta aurreko mahaia utzik egongo da, erosleak bere erosketa jaso ahal izateko. Erosleek bete beharko dituzten segurtasun neurriak hauexek dira. Familia bakoitzeko pertsona bakar batek ahal izango du egin erosketa. Ezin izango da joan umeekin edota pertsona nagusiekin. Arrisku taldetako pertsonek ezin izango dute joan merkatura. Arrisku taldetzat jotzen dira bihotzeko arazoak dituztenak, organuren bat trasplantatuta daukatenak, arnasketa arazoak dituztenak eta abar. Gutxienezko segurtasun distantzia mantendu behar da 2 metrokoa, bai baserritarrekiko zein erosleekiko. Ezin izango dira ikutu produktuak. Postu bakoitzeko erosle bakar batek egon ahal izango du eta itxaroten ari den urrengoa 2 metrora egon beharko da urrengoak berdin. Gogoratu ba, jada neurri hauek martxan daudela.